Bihurtu ditzagun urratsak ez zubi aurtengo herri urratsen kantua eta bideoklipa aurkeztu berri dute Sutagarren eskutik gure saioan. Xehetasun guztiak arratsaldeon ikusentzuleok eta aldaren ekintza goizuntan hemen Baionan zehazki etxe hauetatik kanporatua izan den emakume baten kasua salatu dute eta gaurko saioan ere mugarik gabeko korrika ekimena aurkeztuko dizuegu. Hendaian hasi eta Bidasoa ibai hartzetik Lapurdi Gipuzkoa mugartean etorkinek pairatzen duten egoera salatzeko egin duten ekimena. Asteragoaz. Geroz eta jende gehiago errezibitzen ari dira, Alda elkartean. Alokairuan dauden etxe bizitzetatik kanporatuak direla salatu zalegia. Jabeek etxe hori garestiago saldu edo bigarren etxe bizitza gisa txikitzeko. Horietako bat da Kagin. Au bout de 6 ans, j'ai eu une fin de bail. 6 urte hemen bizi eta gero, hilabetero alokairua ordainduz, kanporatua izango nintzela esanez iritsi zitzaidan eskutitz bat errandigu. Haurtzaina da eta etxean egiten du lan, umeak zaintzen. Beste etxe bat bilatzeko zailtasun handiak izan ditu, eta bere burua karrikan ikusteko beldur jo zuen Aldaren gana. Un loyer de 650 et j'ai eu la chance. 650 euro ordaintzen dituen. 8 hilabeteko bilaketen ostean beste etxe bat topatu Baionan txikiagoa hori bai eta 780 euroan. Beaucoup plus sombre et moins adapté pour moi à 780 euros. Versailleseko bikote batena da etxea, bere alabarentzat behar zutela erranez kanporatu ninduten, baina utxik dago esan digu. Le logement, c'est une résidence secondaire. Bigarren etxe bizitza gisa nahi dute. Qui habite Versailles. Etxe bizitza horiek saltzen dira jendeak alokatzaileak orgo biztanleak kanporatuz, diru gehiago ateratzeko. Hemen Kaginek eman duen lekukotasunean bezala batzutan bigarren etxe bizitza bat bilakatzeko. Eta hori da onargarri ez dena. Eta injustu Aldak ekintza bat egin du Baionako auzitegian 2019an esaterako 302 kanporatze prozedura egon zirela salatzeko. Marseille, Lyon, Nantes, Tolosa eta Lille hiriak batuta dituzten prozedura baino gehiago. Baionako auzitegian jendeak kanporatzeko egiten diren, kanporatze horien baieztatzeko egiten diren prozedurak beste lekuetan baino hainiz gehiago direla. Urte berdinean, Frantziako 5 hiri nagusietan, Paris salbu, 5 hiri nagusietan egin diren prozedurak baino gehiago. Hori dela eta 300 etxe bizitzako eremu bat balizatu dute erresidentzia horietako familia guztiak kaleratuak izango balira bezala dela Baionako auzitegiak urtebetean jasotzen dituen prozedurak. Dira bakarrik auzitegirat joiten diren prozedurak. Jende hainitz joiten da bere etxe bizitzatik, hain hortarat heldu haintzin, beraz hori da bakarrik fenomenoaren punta eta hainitzez jende gehiago horren fenomeno horren biktima da. Adepiak Fundazioko Europa mailako kudeatzailetako bat ere izan da ekintzan. Dans les zones tendues et donc les locataires ne trouvent pas à se reloger. Presio handiko zonaldetan hemen kasu, zaila da urte osorako alokatzeko etxe bizitzak topatzea. Eta praktika hau, berez legezkoa dena, geroz eta gehiago ikusten dugu. Etxea saltzeko aukera ematen du garestiago, alokatzaileak etxea saldu eta karrikan geratzeko arriskuaren gainetik. Avec dans la balance des locataires qui eux perdent leur domicile. Horregatik kontrolak egiteko eskatu dute iruzurrik ez dagoela ziurtatzeko. La véracité des congés. Arazo honek Euskal Kostaldean eta Kostalde Barnekaldean alokatzeko diren etxe bizitza pribatuen multzoko egungo alokatzaile gehienak mehatxatzen dituela salatu dute. Mugarik gabeko korrika ekimena eginda igandean. Hendaian hasi eta Bidasoa ibai ertzetik Lapurdi eta Gipuzkoa arteko muga birritan gurutzatu dute batzuek oinez eta bestek korrika, etorkinek bertan pairatzen duten egoera salatzeko. Surtout pour mettre en lumière les enjeux qui sont autour de la frontière. Batez ere mugan ditugun erronkak mai gaineratzeko. Frantzeko gobernuak mugak itxi dituelako arrazoi faltsuak erabiliz. Terrorismoaren aurka hartu duen erabakia dela dio, baina benetan migrazio politika jakin bat sustatzeko egin du. Honek ondorio latzak utzi ditu gure lurraldean. Bereziki, hainbat pertsona ito direlako ibaian muga gurutzatu nahian. Au cours des dernières années, avec la crise migratoire. Akti elkartea, ekimenaren sustatzailea, 2003an sortu zen Baionako fakultatean.
Eta urtero, mugaz gaindiko lankidetzarako masterreko ikasleek proiektu bat osatzen dute honen baitan, eta urtengoa mugarik gabeko korrika izan da. On essaie un peu de prendre la frontière et de jouer avec. Mugarekin jolasten saiatu gara nolabait. Begira, muga birritan igaro dugu 30 minutuan eta ez zaigu ezer gertatu. Baina aldiz, etorkinengan, eragin makurrak dituen itxiera bat dugu. Baita inguruan bizi diren eskualdeko biztanleengan ere, honek sortzen dituen autopilaketak kasurako. Don d'Arabie, donc c'est surtout au niveau de ça. Ouais. Egoera horren testigu dira egunero muga gurutzatzen duten 100 biztanle. Eta horrelako ekimenak garrantzitsuak direla uste dute kontzientzia pizteko. Bai, ongi da horrelako iniziatibak izatea, elkarte asko daude lanian honen inguruan eta pixkat gizartea dar sensibilizatzen dan. Irunen egiten dut lan eta egunero pasatzen dut muga eta oso gogorra da hemen gizaki batzuei ematen digun harrera eta harrera falta kasu honetan. Lapurdin, Gipuzkoan edo Nafarroan bizi inguruko biztalek ez dute huts egin nahi izan. Eta Hondarribiko emazteen running taldeko kideak ere beren babesa ematera bertaratu dira. Egunerokotasunan dakagun gai triste bat da eta esan zigutenean lasterketa hau egingo zutela argi izan genuen etorri behar ginela oneri apoioa emateko edo gure laguntasuna eta elkartasuna emateko. Baina herritarrak bakarrik ez, baita hautetsiak ere. Lehenik erakusteko mugarik ez dela Euskal Herrian eta baita ere ongi etorriak direla etorkinak eta bide berdinean ere kirola pixkat egiteko. Izan ere gaur kirola bai, baina lehia ez baitzen inondik ere helburua. Ez dugu lasterketa egiten, baina denek elkarrekin korrika eta... Tantaka, itsasoa osatzea baizik. Ekintza txiki guzti horiek lagunduko dute jendea zerbait handiagoa lortzen, pixkanaka. Beraz, espero dugu ekintza horrek ere bai lagunduko duela gauzak antzunarazten edo aldarazten pixka bat gehiago. Bidasoa ibaia berriz ere bizi bide izan dadin, eta ez honen ebasle. Urratsak zubi izena du maiatzaren 14ean Senperen iraganen den aurtengo herri urratsen kantua. Sutagar taldeak egindako abestia eta Inge Arinek egindako klipa aurkeztu dituzte gaur goizean Baionan. Urtengo lemarekin bete-betean datorra, ez da nolabait ere Sutagarrek musikan zubilan handi bat egin duela. Hau da, generazioak batzeko balio izan duela eta gu bezalako karrozak entzuten dutela eta 9 urteko ume batek ere entzuten duela eta zubien urtea izanik iruditu zitzaigun talderik egokiena zela abesti egiteko. Guretzako euskera, ez dakit esentzia, taldearen esentzia, orduan horren inguruan da herri urrats baten dako abesti egitea. Ez dakit, orain ja, esan dezak, mendik aurrera ere, herri urratzen historian hor egongo da gure izenatzak agertuko da ez beste askoren artean, baina, klaro, ere badala, egon da gauzu, mental urte asko ere festara etorri gara, ez dakit Senperera, orduan, orain partaide ere izatea jain barrutikan, plazerra. Aurtengo edizioa inoiz baino bereziagoa izango da iparraldeko ikastronaldeko bestak 40 urte betetzen dituelako. Azken 40 urte betetzen aurten herri urratsek eta uste dugu urte guzti hauetan zubiak eraiki direla. Zubiak eraiki direla beti batzeko norabidean eta norabide ezberdinetan, ezta? Bai ikastolak eta jendartearen artean, sehaska eta jendartearen artean, alderantziz ere, jendartea eta ikastolak edo sehaskaren artean, eta gero oso zubi importante izan da iparra eta hegoaren artean, ezta? Bideoklipa egiteko kolaketaren teknika erabili du bideogileak. Ez zitzaidan interesatzen justu taldea hartzea musika jotzen edo kantatzen, beste zerbait egin nahi nuen. Eta niretzat herri urrats beste egun bat da, eta hori baino gehiago aldarrikapen egun bat. Eta saiatu nahi zuri dena erakusten bideoklipan. Bideoklip eta kantu aldarrikatzaile honetan, euskararen aldeko borroka ere aipagai izan du Sutagarrek. Hegoaldean bai dago euskararen kontrako kanpaina zuzen bat ez dut esango, baina bai dago oso politizatua eta euskarari garantzia emoteko ez nahi izatearen zera bai Nafarroan asko, igual autonomia elkartean gutxiago, baina Nafarroan asko. Eta iparraldean orain gehiago nabarmentzen da hori ez. Eta hori jende aldarrikatzen ari da, azterketak euskara egin ahal izatea, eta horretanak euskararen kontra egiten dago ez, eta euskaraz bizitzeko almena eta gizarte
parte euskalduntzaren kontra egiten dau, da euskerari oztopoa jarri, ez? Eta orduan, ez dakit, nik uste dute danon artianen behar dugula, bueno, behintzat euskaldunok garenok, gutxienez euskaraz hitz egin, kaixo bat esan, ez? Datorren astetik aintzina, Herri Urratsek programazio oparoaren xehetasunak eskiniko ditu, baina aintzinatu dutenez, Sutagar taldea oholtza gainera igoko da. Ikusentzuleok Urratsak Zubi kantuaren bideokliparekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!